ekoizleak etortzen diren oso txukun da polit eukiten dugula. Baina horren polit, nik ez dait aspaldi izan dugun, ero inoiz ez dakit. Benetan, artista batzu zaite, Bueno, hauzu egin duzuen ahora? Bai, noski baietz. Pazientzia handiarekin, poliki. Bai. Bai. Bueno, nik erronka botako izan. Zuek azkenean egiten duzuena da, txutxeekin hartu eta holako kutsatxoak, tartak, saskiak batzuetan baita ere. Lehen egingo ditugu, sagar karamelatu batzuk, betikoak ez da izu horrek saltzen zirenak feriatan, da barraketara eta joten ganean holane txotx batian, holako brillante, holako bat ingo dugu. Bale, ni hasiko naiz, sagarrak ingo ditu dana aurrena, zuritu ingo ditut, eta ero jarriko dut hemen azukrea. Ni normalean azukre beltza ibiltzen du, baina errezeta honetan jartzen du espreski txuria erabiltzeko, zero koloratzaile gorria botako dugu, zabe bakarri normalen gorriak izaten dira. Eta jarriko dut ur pixkatekin, hemen dauzkat 300 gramo azukre, 50 mililitro ur, eta limoi erdiren sukua. Jarriko dut hemen karamelu bat egiten. Eta bien bitartean zuritzen jongo nahi zauek. Eta ero izango da karamelu hortatik pasatu, eta lehortzen utzi. Oso erraza.